Felix zure lehendabiziko puntuak horrela dio. Une oro gabiltza mugikorrarekin. Mesajeak jasoaz ekin eta ekin. Ezerrez esateko azkenean enfin. Konpainiek jai pixkat baduten erekin. Bigarrena, entzuten duzunean telefono hotsa. Dardarka ipintzen zait kolpetik bihotza. Maite bat badet eta ez det horren lotza, eguneko posadet Susanan ahotza. Hirugarrena, ta iristen denean hileko faktura. Poltsikotan zuloa eskuak burura. Susanai esateko garaia heldu da, ahoz aho hobe da gure abentura.